Saio honetako laugarren eta azken olerkia, Joseba Sarrionaindiaren Marinel Zaharrak liburutik ateratakoa da. Marinel Zaharrak olerki liburua 1987. Urtean argitaratu zen, eta Joseba Sarrionaindia olerkariaren egundoko garapena suposatu zuen. Jarraian entzungo dugun olerkiaren izenburua hauxe da, Orein zuri andana bat. Olerki honetan, Joseba Sarrionaindia amorante mutuez mintzatzen zaigu. Sarrionaindiak hitzak eta konparazioak erabiliz amorante mutuen berri eman ondoren bi gauza esaten digu. Batetik, amorante mutuenean ez dela hitzik egiten eta bestetik konparaziorik bat ere gabe agitzen dela dena. Olerki bitxia inondik ere. Entzun ezazue arretaz. Nik errezitalariarekin uzten zaituzte. Gero arte. Gauak bere erropa arrailduak zabaldu ditu alargunak bezala. Alegin alferren gasoilu saina kalean geratu da, eta amorante mutuak logelan elkartu dira amodiorako. Ilargiak leiotik argitzen ditu, beren gorputzen biluztasuna orain zuri andana bat baino ederragoa da. Beren mugimendua abots sekretu batek gidatzen du, untziaderen igidura kapitain misteriotsu batek gobernatuko lukeen bezala, galeraren ondoren itsaso azpian. Baina ez da hitzik egiten amorante mutuenean, eta konparaziorik bat ere gabe agitzen da dena.